Inauteritarako astebete eskas geratzen den honetan, zenbaketa kontrol sistema bat jarriko dudalak Erruedoko aforo mugak betetzeko. Hala, iaz bezala, sarrera ate handitik egingo da, eta zenbaketaren arabera, gehienezko aforoa osatu aurretik zezen plazako ateak itx egingo dira. Honako neurria kontuan hartuta, udalak herritarrei arduraz jokatzeko eta behar den bezala lasaitasunez sartzeko Erruedora eskatzen die, inongo iskanbila, ezbehar edo tarazurik sortu ez dadin. Azken hamarkadan, ikuskizunen segimentua gero eta hurbilagotik egiten da. Hori dela eta, udalak bere eskuetan dagoen guzti egingo du legea eta ikuskizunaren arteko oreka aurkitzeko. Ostegunean, hilaren 20an jarriko dira salgai interneten zezen plazako ikuskizunetarako sarrerak. Hauen erdiak internetez salduko dira, 3 webikoitza bibe.me weborrian, eta beste erdiak Leidorren. Horren bestez, internetez erosi nahi dutenek, ostegunean 9 aurrera izango dute horretarako aukera, eta otsailaren 23 bitarte egongo dira eskuragarri agortu arte. Beste erdiak aldiz, Leidorreko lehiatian, otsailaren 24tik aurrera, 4etatik 8etara, otsailaren 26 bitartean eta agortu arte. Gainera aipatu, Leidorreko salmenta puntua indartu egingo dela. 6 salmenta puntu edo lehiatia jarriko baitira. Honekin batera, erosle bakoitzak eskuratu ditzazken sarrera kopurua ere murrizte erabaki da, eta aurten bakoitzak gehienez 10 sarrera erosi ahal izango ditu eguneko. Aurten, zezen plazako ikuskizunetarako sarreren prezioa 3 eurotakoa izango da, eta 16 urtez azpikona berriz 2 eurokoa. Baina euro hori helburu zehatz baterako erabiliko da. Oier Iribar San Filipo gaitza duen haurrari laguntzeko. Aipatu gainera, biltzen den diru kopuruaren beste horren beste bat udalak jarriko duela.